Bueno, ikusten dezuten ez, gaur ni ordezkaritza bat ordezkatzen etorri naiz Euskal Herria Bilduren izenean Arfeixera, Sinn Féineko batzar nazionalera. Irlandar erdigunean gaude, erdigune geografikoan eta erdigune politikoan, Sinn Féineko batzar nazionalean. Egia da, haize bolara onak daudela Irlandan eta Euskal Herrian independentistontzat. Eta zentzu horretan asko posten gaitu gure bi herriek ibilbide luze honetan aurrera orratsak ematen ari garela. Zalantzarik gabe, haize bolara onak daude Irlanda zaharrean, eta haize bolara onak daude Euskal Herri zaharrean. Ez bakarrik elektoralak, baita ere argi eta garbi ikusten delako, badela bloke hegemoniko bat gero eta handiagoa Irlandan eta Euskal Herrian, independentziaren aldekoa eta beste jendarte mota batetakoa. Dakizutenez, Movimendu Errepublikarra eta Ezker Independentistak betidanik eduki dugu sakoneko harremana, eta harreman horretan gehiago sakontzera etorri gara gaur ere. Aprobetxatu dugu hemen egotea, bilerak burutzeko Jerry Adamsekin, Mary Lou McDonaldsekin eta baita ere Michelle O'Neillekin. Jerry Adams lider historikoa da Movimendu Errepublikarrean, eta Mary Lou McDonalds eta Michelle O'Neill dira hauteskundeak irabazten dituztenak jada Ego eta Ipar Irlandan. Eta beraz, Irlandako etorkizun batua beraiek ordezkatzen dute eta plazera handia izan du da. Niretzat hori bada Arfeix honetan hitz egitea eta nolabait ere zuek guztiak ordezkatzea. Plazer bada, ore bada eta baita ere ardura bat. Hemen ikusten dugu besteak beste gauza askoren artean Palestinarekiko sekulako elkartasun indarra dagoela, bere embajadorea hemen egonda hitz egiten, eta azken finean dei bat egingo dut baita ere datorren 18an Bilbon egoteko. Bilbon milaka pertsonek egongo garela manifestazio horretan, eta manifestazio horretan Irlandako bandera hemen oparitu didatena eta Palestinako bandera hemen oparitu didatena gure kaletatik ere egongo dela, herri guztien askatasuna, herri guztien duintasuna eta herri guztien autodeterminazio eskubidea aldarrikatuz. Nire hitzartzean ere Martin McGuinness gogoratuko dut eta Arfeix honen aurrean berriro ere azalduko dut argi eta garbi gure herrien ametsak eta helburuak beteko direla. Irlanda batua ikusiko dugu eta Euskal Herria askatua ere ikusiko dugu.